Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urriak 16 asteazkena. Elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, hemen platoan Asierrekin egongo gara. Berriozarko udalaren kirol teknikaria dena. Urriaren 26 eta 27an Ezkaba Enduro MTB eta monoziklo txapelketa ospatuko da. Eta hau lehenengo edizioa izango da, beraz, Asierrek aurkeztera dator. Baina honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1973an petrolioaren prezioa egun batetik bestera biderkatu zuten arabiar herrialdeek. Urte batzuk geroago, 1977an kilometroak jaia ospatu zuten lehen aldiz Beasain eta Lazkao artean. Egun berean baina 1982an Vitoriano Agiriano eta Maria Angeles Barandieran senar emazteak hil zituen Espainiako poliziak Gasteizko errepide kontrol batean. Eta bukatzeko 1983an Lasa eta Zabala baitu zituen Galek Baionan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, alde batetik, antzerki aroaren baitan, errege begibakarra izeneko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan. In extremis konpainia Nafarraren 3. ekoizpen eszenikoa da, eta Tantaka teatro konpainia gipuzkoarrarekin batera ondu dute. Fernando Bernuesek zuzenduko du Marc Creuet antzerkigile katalanaren testuan oinarritutako lana. Fernando Bernuestek zuzenduko du Marc Creuet antzerkigile katalanaren testuan oinarritutako lana. Umore beltzeko ukituak dituen komedia soziala da. Zer gertatuko litzateke afari batean, manifestazio girotik urrun, istiluen aurkako polizia batek eta haren biktimak topo egingo balute? Arratsaldeko 7etan hasiko da emanaldia. Sarrerak karteldegian eta online eros daitezke. Beste alde batetik, Itsas 7 musikala ospatuko da Baluarten. Maiatzean estreinatu zuen Jaso ikastolak Itsas 7 musikala eta Baluarten taularatuko dute orain. Musikalak landa eremuko despopulazioaren arazoan zentratzen du bere ekintza, fikzio distopiko baten bidez. Kutsaduragatik gizakiak itsaspean bizitzera joan behar izan diren mundu bat islatzen du. Emanaldia arratsaldeko 7etan izango da eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Arrosadia irakurle talde euskaldunak Amaia Terrieriaren Haizelekua eleberria komentatuko du arratsaldeko 6:30. Haizegoa euskara taldearekin batera antolatutako ekitaldia da. Ostegunean, alde batetik, Denda Ostekoak liburua irakurriko du Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak. Liburuak irakurriz libertitzen gara Zaldiko Maldikoko irakurle taldearen hurrengo saioan Usue Alberdiren Denda Ostekoak izango da protagonista. Arratsaldeko 7:30 abiatuko dute saioa. Beste alde batetik, Sandurzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan irakurle txokoak Galbidea liburua eztabaidatuko du James M. Kainena. Klubak hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da, 7etan aurretik irakurritako liburu bati buruz aritzeko. Juantxo Urdirozek koordinatzen du. Gainera, Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan literarte txiki tailerra euskaraz Izaskun Mujikaren eskutik. Aurrendako sorkuntza tailerra egongo da 2024ko Brief Braf Bruf jaialdiak ardatz izango duen Gidani Rodiraren ipuinaren irakurketa abiapuntu hartuta. Saio honetan, ipuinaren irakurketarekin hasi eta jolasaren bitartez eta irudimena aske utziz ipuin berri baten oinarria sortzeko elkarlanean arituko dira taldea eta Izaskun Mujika narratzailea. Larunbatean, batetik Sanduzelaiko zubiak lasterketa ospatuko da. Sanduzelaiko zubiak lasterketa herrikoia antolatu dute auzoak elkarteak eta Sanduzelaiko kultur koordinakundeak.
Txikiek dohain parte hartu dezakete 3 eta 13 urte bitartean badituzte, eta 11ak 10 gutxetan abiatuko da lasterketa. Helduena berriz 10etan izango da. Parkean hasiko da 5,5 kilometro luzeko lasterketa eta girotzeko erraldoiak, musika, zozketak eta aurpegi margoketa izango dira. Bestetik, Txantreako antzerki zikloaren baitan, Markelen maleta izeneko antzezlana ikusgai egongo da. Txantreako jai batzordeak antzerki ziklo antolatu du 4 emanaldirekin. Horietako bat familiendako Markelen maleta izango da. Arratsaldeko 6etan izango da obra, Salestarretan eta sarrera doakoa da. Gainera, Mielotxin folk taldearen 20. urteurrena ospatuko da Gaiarre antzokian. 2 hamarkadatan zehar egindako ibilbideari omenaldi bat egin nahi diote oholtza gainean, kontzertu berezi batekin. Dantzariak, txistulariak, txalapartariak eta askotariko artistak izango dira emanaldian. Arratsaldeko 8etan izango dena. Sarrerak dagoeneko eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, bularreko minbiziaren baheketak hasierako fasean tumoreen 75% detektatzea ahalbidetu zuen. 2023an, 452 kasu diagnostikatu ziren Nafarroan, ia erdiak goiz. Heriotza tasa 21% jeitsi da 20 urtean, naiz eta intzidentzia igo egin den. Argazki nagusian, hainbat ikastetxeetako ikasleak Iruñeko planetarioko hezkuntza programaren aurkezpenean. Titularrean, bokazio zientifikoa suspertzen. Izar eskola planetarioan 18.000 ikaslera iristea espero du. Erdiko berrian, Foru Ogasunak bere sarrera fiskalak 2,9 handituko ditu aurten eta 3,7 2025ean. Hori koloreko berrietan, alde batetik landa eremuko emakumeen eguna Lizarran. Beste alde batetik, Victor Egiak bere liburu berria aurkeztu du. Jarraian, Brianek 15 minutu jokatzen du selekzioarekin. Eskuineko berrietan, batetik, Egiezinen agentziak ukatu egin dute tentsionatutako eremuak finkatzea dela konponbidea. Bestetik, 28 urteko langile bat hilda ohietan, 8 metrotik erorita. Jarraian, 60 urteko Milagroko bizilagun bat hilda Azagran, errepidetik irten ondoren. Gainera, 10 urteko kartzela zigorra zaplanarentzat ustelkeriagatik peperen erasoaldi batean. Azkenik, Nafarroa inflazio txikieneko erkidegoetako bat da irailean. Diario de Navarraren titular nagusian, auto entxufagarriek matrikulazioen 20% muga hautsi dute Nafarroan. Lehen aldiz, gehien saltzen den ibigailu elektriko hutsa da. Argazki nagusian, bere plakarekin ezkerretik Esperantza Bidal, Aurora Sanz eta Andrea Muntoi ditugu. Titularrean, landa eremuko emakume ahotsa. Eskuineko berrietan, alde batetik Europa emigratzaileak Europar Batasunetik kanpo zentroetan atxikitzea aztertzen ari da. Beste alde batetik, 10 urteko zigorra ezarri diote Eduardo Zaplanari komisioak kobratzeagatik. Jarraian, Milagroko gizon bat hilda autoistripuan, Azagran. Gainera, telefono zutoin batetik erorita hilda ohietan. Goiko berrietan, batetik kripto txamponak 7,7 milioiko iruzurra. Bestetik, Domund, misioetarako laguntza. Bukatzeko, Paloma Sánchez Garnikak planeta saria irabazi du. Gararen titular nagusian, La Cumbre jauregia konponketa leku bat izatea proposatu dute. Egiari zor, Arantzadi eta biktimen senideek La Cumbre jauregia divulgaziorako eta erreparazio emozionalerako gunea izatea proposatu dute. Argazki nagusian, Italiatik Albaniara migratzaileak bidaltzeko itsasontzi militarrak. Britainia handiak Rwandarekin egindako saiakeraren lekuko izan ondoren, Italiak praktikan jarri du jada Albaniako bizilagunarekin migratzaileen leku aldaketa. Georgia Meloni lehen ministro postfasistak bi herrialdeen arteko akordioa lotu ondoren, atzo bertan itsasontzi militar batean Italiara iritsitako migratzaile talde bat bidali zuten. Erdiko berrian, kongresuan, zenbaketa bikoitza kentzeko argi berdea eman dute. Eskuineko berrietan, alde batetik,
Euskal Autonomia Erkidegoko itunpeko langileen eta publikoen soldatak parekatu egingo dira. Beste alde batetik, 2 langile hil dira, horietan eta Loizun izandako lan istripuetan. Jarraian, artefaktua atala dugu. Lehen kilometroak Jaiak 57 urte bete ditu, eta Jaiak euskara bultzatzen jarraitzen du. Azkenik, Saski Baskonia garaiz berpiztu da Real Madrid etxean mendean hartzeko. Berriaren titular nagusian La Cumbre jauregia estatuaren biktimen erreparaziorako baliatzea proposatu dute. Egiari Zorrek, Arantzadik, Argituzek, Mikel Zabaltza ekinaldiak, Berridatzi elkarteak eta Lasa eta Zabalaren senideek proiektu bateratua aurkeztu dute. Espainiako estatuaren indarkeria politikoaren eragina azaltzeko divulgazio gune bat egin nahi dute. Argazki nagusian, Minan antzezlanaren aurkezpena atzo Saran. Titularrean, Minan liburua antzerki egina. Ibrahima Balderen eta Amets Arzaiusen lana taula gainean antzesteko egokitu du arte dramak. Goiko Berrian, atez ateko bilketa. Esperientza arrakastatsuak Araban. Beheko Berrietan, alde batetik zerga erreforma atzeratu egingo da Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Beste alde batetik Donostiako erdialdea emisio gutxiko eremua izango da 2025ean. Jarraian, langile bat hilda istripuz Nafarroan eta beste bat Bizkaian. Bukatzeko, itunpeko eskoletako eta publikoetako soldatak parekatzeko prozesua hasi du Jaurlaritzak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian podcasten denboraldia martxan jarri du Euskal Herria Irratiak. Bueltan dira Daniel Pascualen eta Eneko Garziaren Flop Kultura eta Amets Aznarezen eta Jon Celestinoren irratiak ordaintzen digu trena. Eskuineko Berrietan, Goikoan, hoietako lan istripua salatzeko elkarretaratzea eginen dute bihar Lab SK, Steilas EHNE, 3, CGT eta LKN sindikatuek. Sindikatu guztiek salatu dute Nafarroa hilkortasun tasan marka guztiak apurtzen ari dela eta premiazkoa dela egoera horren aurkako neurri eraginkorrak hartzea. Behekoan, Iruñeko bitartekaritza komunitarioko bulego berria martxan da. Lehendakaritza batzordeak Irunlarrea kaleko instalazioak bisitatu ditu. Bertan, aurrez hitzordua hartuta eta beste udal zerbitzu batzuek bideratuta eginen da arreta. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, asteazkena, arratsaldetik aurrera zaparradak mardulagoak izango dira, eta temperaturak behera egingo du. Goizean, hego haizeak fronte ahul bat bultzatuko du, eta euri pixka bat egingo du. Eguerdi partean, behin frontea pasata, atertu eta hodeitza zertxobait luzatu liteke. Alabaina, arratsaldean egoera erabat aldatuko da. Haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta zaparrada mardulak botako ditu leku askotan, eta ekaitzak ere jo dezake, batez ere gauean. Temperaturak behera egingo du arratsaldean, eta eguneko temperatura minimoak gauean neurtuko dira. Ostegunean, zaparradak eta giro freskoa izango dugu. Edonon eta edozein momentutan zaparradak bota ditzake, eta une batzuetan erruz egingo du euria, eta ekaitzak ere jo dezake. Litekeena da goizean euria denera zabaltzea, eta arratsaldean berriz kantauri isurialdean ugariagoa izatea. Mendebal ipar-mendebaldeko haizeak nahiko gogor joko du eguerditik aurrera, eta giroa are gehiago mizkatuko du, batez ere kostaldean. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira, eta 14-18 gradu artean kokatuko dira. Lehen aipatu dugun bezala, orain Asierrekin gaude, Berriozarko kirol teknikaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi? Bueno, hemen zaude Ezkaba Enduro MTB eta monozikloren lehenengo txapelketa egingo delako, ezta? Hori da bai. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, hitz egin dezagun pixkat kirolaren egoeraz Berriozarren. Nola dago kirolaren egoera? Beno, Berriozarren egoeraz eta nik uste dut ere pixkat zenolako
egoera dagoen, ez? Kirolaren arloan, nik uste dut gero eta jende gehiago parte hartzen ari dela kiroletan, bai konpetiziozko kiroletan eta bai ikusten ari gara jarduera fisikoko beste kirol batzuetan, aisialdi bezala, eta nik uste dut boom antzeko bat ari garela topatzen, eta nik uste dut ja arlo guztietan tope bat markatu beharko dugula, ze espazio eta instalazio guztia daudere neko petatuak, ez edo. Eta ze kirol mota praktikatzen dira? Bueno, batez ere hemen Berriozarren eta beste herrietan ere konpetiziozko kirolak praktikatzen dira, baina gero baita ere, aisialdiko kirolak, jarduera fisiko bezala ongi sentitzeko edo, bere egoera fisikoa hobetzeko, eta hori, batez ere bi motatakoak. Gero baita ere aurten sartu dugu beste kirol mota bat, bai osasun arretik datorrena, bai osasuna sustatzeko eta bermatzeko era horretan, dela kirol eta gizarte errezeta, eta hori da medikuek bidaltzen dizkigute pertsona gaixo batzuk, patologia kardiobaskularrak dituztenak, eta guk egiten dizkigu rutina batzuk gimnasioan parte hartzeko. Gure monitoreekin eta hori izan daiteke hirugarren pata bat edo, ez? Eta emakumearen eta kirolaren arteko egoera nola dago? Nabaria da, konpetiziozko kiroletan gero eta indar gehiago duela, baina hor bai ikusten dela gizonezkoek dutela pixkat pisu gehiago, eta gero bestaldetik bai sartze aktiboko kiroletan eta baita kiroldegiak eta udaleak prestatzen dituen jarduera fisikoetan 95%ean emakumezkoek parte hartzen dutela. Eta sustatzen duzue udaletik hauen parte hartzea? Batez ere guk egiten ditugun ekintzetan edo ekintza positiboetan saiatzen gara ekitate hori izatea, ez? Bai konpetiziozkoetan eta bai jarduera fisikoko taldeetan. Baina jarduera fisikoko taldeetan eta sartze aktiboko taldeetan beti emakumezkoak dira parte hartzen dutenak gehien eta konpetiziozkoetan gizonezkoak. Gero eta emakume gehiago parte hartzen ari dira konpetiziozkoetan eta gero eta emakume gehiago egiten dute praktika gimnasioan. Hor egoten ari da revoluzioa handia eta gimnasioetan gero eta emakume gehiago ikusten dira gizonezkoak baino. Eta ze kirol talde aurkitzen ditugu Berriozarren horrela ofizialak edo? Ofizialak ditugu batzuk, BKE, Berriozar Kirol Elkartea, eta BKEk baditu gero sekzio batzuk, padel, botxak, atletismoa, mendia eta herri kirolak, nola ez? Gero badago Mendialdea Kirol Elkartea, baduela saskibaloia, gimnasia ritmikoa, igeriketa, taekwondo, gero badago karate, badago judo, badago xake, badago igeriketa sinkronizatua, badago pilota, bekaen barnean sartuta, barkatu, gero badaude Euskal Jaialai taldea remonte egiten duena, futbola, futbolaretoa, voleibol, hori dira, gero badaude ere orain Iparbox, boxeo kluba, egiten duena, danak horiek egiten dute kompetizioa. Osea, aniztasun handia dago, ez? Pilo bat, bai, izango ditugu 10 talde edo. 10 klub, baina ez 10 kirol, baizik eta 10 klub, eta klub batzuk badute beraien sekzio batzuk ere. Bai. Eta ze adinen artean nabaritzen da kirol gehien? Batez ere 6-16. Nafarroko kirol jolasetan parte hartzen duten adinean artean. Bai. Eta ezkabak ze paper dauka Berriozarren praktikatzen diren kirolei dagokio? Karo, gero eta kirol gehiago praktikatzen ari dira, batez ere COVID-a eta gero, edo COVID-a pasatzen hasi ginenean, ez? Deseskalada horretan edo, juten ari ginela
aukera genuen juteko, mendira ez dakizer, orduan eskabak izan du kriston aukera batez ere praktikan aritzeko, bai mendia bezala, mendi txiki bat bezala, atletismoa edo trail bezala ere korrikan aritzeko, eta nola ez, bizikletan aritzeko ere. Eta gero mendiaren barnean ere ibilbide desberdinak daude, ez? Eta paseatzeko ere aukera ematen du, ezta? Bai, eskabak duena badira 1000 bide, orduan igo zaitezke Berriozarretik, Artikatik, Berriobeititik, Soraurenetik, Antsoainetik, Atarrabiatik, danak bukatzen dute hor eskabako fuertean eta 1000 bide daude, bai. Eta zu noiztik zara Berriozarko kirol teknikaria? 2023ko martxoaren 28tik. Osea, gutxi dara maztu. Duela gutxi, bai. Eta aldaketa ikusi duzu momentu horretatik kirol mundu honetan? Bai, bueno, saiatzen ari ganena batez ere da hori, komentatu duana, ez? Batez ere osasun arloko jarduera berri hauek bermatzea eta sustatzea, ez? Kluben konpetiziozko jarduerak, haiek badute ja olatu hori jarraitzen ari dira, eta laguntzen diegu, diruz eta hitzarmenekin eta bar, baina nahiek dira ja olatu hori jarraitzen ari direna. Eta gu batez ere saiatzen garena da, korronte berri honetan Nafarroako gobernutikan datorren politika berriak sustatzen, ez? Eta badira osasun arloarekin dutena, ez? Prebentzio horretan eta promozio horretan. Eta horregatik sartu gara kirol errezeta, kirol eta gizarte errezeta horretan. Eta hori lortzeko nola da zure egunerokotasuna eta nola da zure lana? Batez ere guk behar duguna Berriozarren da Nafar gobernutikan datozen diru laguntzak prestatzea, finantziazioa prestatzea, gero ere nire kasuan Berriozarko kiroldegia ez aparte ere eramaten dugu, edo gure areak eramaten du ere, Iruñalde zentroa. Iruñalde zentroan dauzkagun sartze aktiboko 16 taldeak kudeatzen, gero jubiloteka kudeatzen eta gero eguneko zentroa ere kudeatzen. Hor, badaukagu sartze aktibotikan datozen pertsonak nola kudeatzen ditugun, beraien dependentziak eta autonomiak gero eta larriagoak izan, nola kudeatzen ditugun programa horiek ere gestionatzen ditugu. Aipatu dugun bezala, txapelketa hau 26an eta 27an ospatuko da, ezta? Eta lehenengo edizioa izango da, eta zergatik erabaki duzue honekin hastea? Beno, alkatea aldatu zen, eta pixka bat Iker orain alkate bezala bere sensibilitatea edo bazen jarduera berri batzuk promozionatzea, sustatzea, eta konturatu ginen hori behar genuela pixka bat udaletzitikan ere kirol berri batzuei ere aukera hori ematea, ez? Eta bizikletarena badagoela ez dut esan lehen, baina badago klub bat Berriozar txirrindulari taldea, eta haiekin ere egiten da bizikletaren eguna Berriozarren, ekainaldean. Eta komentatzen genuen, ez, behar genuela talde ere edo jarduera horri ere bultzada bat ematea, ez? Eta ikusten genuen neskaban aldean gaudela ibilbide mila eta bizikletan beti jeitxera bezala egiten dituztenak, ez? Ibilbide horiek. Orduan, jarri ginen kontaktuan Berriozar txirrindulari taldeekin eta haiekin batera ari gara antolatzen, haiek dira antolatzaileak eta gu pixka bat babesleak edo, ez? Eta zertan datza kirol hau? Bueno, batez ere datza konpetizioan jeitxiera abiadura mugagabeko batean jeistea, ibilbide seinalizatu batetik, eta gero igotzea baita ere hasierako puntu horretara. Jeitxiera beti abiadura handian egiten da, igoera alduten moduan, baina baita ere badago mugatuta. Esaten baldin badiogu, 10 minututan igo behar direla, 10 minututan igo behar dira. Bestelaz, hori
penalizatzen zaie eta kentzen zaie denbora horretatik, ez? Esan dugu MTB enduro izango dela jaitsiera edo bizikleta, baina badukagu ere monozikloa. Hori da beste modalitate bat, eta baita ere badago txapelketa bat, muni deitzen dena, monozikloa, muni da ingelerazko hitza edo, baina monozikloan ere egingo dute txapelketa. Eta monozikloak dauka motorra, ez? Ez, monozikloak ez dauka ez da frenorik ere. Bai, egiten dutena da, aurrerantz egiten dute monozikloarekin, baina gero freno egin baldin badute, egiten dutena da, atzerantz eraman kalak edo, eta horrekin egiten dutena da, pixka bat, mantendu abiadura eta frenatu. Oso erakargarria da, oso espektakulo polita da ikusteaz, azkenean, hartu dute abiadura eta hori, zuaitzen adaskak eta bar ekiditu behar dituzte eta badoaz gurpil baten gainean. Ez dut orain imaginatzen, baina... Badaude bideo pilo bat. Eta asteburu osoa iraungo du, ezta? Eta, zer egingo da asteburu osoan zehar? Batez ere, larun bat goizean badituzte entrenamenduak mugatuak dira beti, ze azken finean parte hartzaile guztiek bota behar dira edo egin barute hiru ibilbideak, bai monozikloan eta bai enduron badute hiru ibilbide, oraindik ez ditugunak esaten edo esan ahalik batez ere hori, egunean bertan 26an jakin behar dutelako, ez? Eta hori, 26an izango da goizez entrenamendua eta gero ja igandean 27an izango da txapelketa. Osa, ez dituzu esaten ibilbideak ez praktikatzea. Hori da. Eta batez ere, orain neuriarekin eta bar, lokatza ibilbide horiek ibilbidea ez izateko. Azken finean izan dezakete ja markak eta hori da haiendako erraztasun bat. Eta plazak mugatuak izango dira? Bai, beti. Azken finean mendia asko esondatzeko eta bilbideak asko esondatzeko beti mugatzen dira. Eta, Nafar gobernuarekin hitz egin da, jarri dugu 150 pertsonak parte hartzea eta listo. Eta mendiak ez horren beste ondatzeko, ezakit neurriren bat hartu duzue? Bai, garbitu egin ditu batez ere ibilbide horiek antolatzaileek garbitu dute batez ere, eta beti baimenekin, mankomunitatearen baimenekin eta bar, eta udaletxeko baimenekin. Eta gero ere, bukatzen denean proba edo, hemen Nafarroan ja finean da sostenigarritasunaren aldeko probak edo, orduan plastiko guztiak kendu behar dira, eta mendia utzi zegoen bezala. Eta plazak mugatuak izango direnez, izena eman behar dela pentsatzen dut, baina nola... Bai, hor, webgune bat eratu da, eta da enduroezkaba.com, eta hortikan klikatu, eta sartzen dira izen emate horri aldean, eta hortikan ja, 23 arte dute aukera, edo norke. Beraien mailetan edo kategorietan izena emateko daukagula junior, elite, master, senior, eta gero badago aukera baiken bitartez, osea, bizikleta elektrikoen bitartez txapelketan aritzeko ere. Eta parte hartzen dutenek, baisak eta segurtasun neurriak eraman beharko dituzte? Bai, hori derrigorrezkoa da, eta gainera hori antolakuntzatikan beti ematen zaie seguruaren beharrezkotasuna. Eta zeintzuk dira babes neurri hauek? Babes neurriak beti kaskoa eramatea, eta gero zuk eraman behar dituzun babes neurriak, bai ukondotan, belaunetan, eta lakoak. Betaurrekoak ere beharrezkoak dira, batez ere hori adaskak edo, ekiditzeko, eta harriekin salto egiten baldin badute edo, begietara jateko. Eta nola neurtzen da txapelketa, nola irabazten da? Justo hasieran badaude
hori, laserrek bitartez doazen alfombra batzuk, eta dorsalean badaude RFDI txip batzuk, eta orduan pasatzen zarenean hasiera ematen dizu, eta gero bukaeran badaude beste batzuk, beste alfombra batzuk, eta zu pasatzen zarenean pitatzen dizu eta ateratzen da zure denbora. Osea, lasterketa bat izango balitz bezala. Bai, hori da. Eta, nolako harrera espero duzue? Bueno, a ber, nik espero dut polita izatea, harrera polita, gero gainera errepidean moztuta egongo da, eta kotxeak ezingo dira igo ezkabatikan, batez ere, hori, egun horretan, bizikletak duelako, hori, importantzia edo. Orduan, espero dugu, bai, jendea etortzea, ikustera eta espektakulo polita ematea, ez? Lehendabiziko aldia dela, eta nik uste dut hori, poliki-poliki joango dela pixka bat, ez? Edizio gehiagorekin, eta bar, pues a ber, egiten dugun pixka bat polita. Eta ibilbidean zehar, egongo da aukera ikusleak hor jartzeko? Bai, azken finean, bueno, ibilbideak, nahiz eta publikoak ez egin, ibilbideak hor daude. Orduan markatuak daude, jendeak jakin dezaken ondik doazen, eta gero ja 26an entrenamenduak izango direnez, ibilbide horietatik ja aldez aurretik markatuak egongo dira. Orduan jendeak ikusiko ditu, eta 27an oso erraza igotzea ezkabamendian. Bukaera, hasiera beti da Fuertearen alde horietatik, eta bukaera da justo hiru ibilbideak bukatzen dute Mendialdea eskolan bertan. Orduan, han bertan autokarabanan gunean, egingo dugu ere paella bat, Labargako peinakoek egingo dute paella bat, parte hartzaile guztiendako, eta hori izango dugu gure bukaera gunea, ez, edo, bai. Eta sari banaketa bat egongo da? Bai, noski, bai. Eta pentsatu duzu ez... Hori ja antolatzaileek ari dira prestatzen. Gu babestu dugu, eman diegu aukera egiteko, eta nola ez, babes ekonomiko hori beharrezkoa dela, hasiera batean, eta baina antolatzaileek ari dira. Eta hor, ni badakit zeozer politari dela prestatzen, baina... Bueno, sorpresa. Sorpresa izango da, bai. Eta, bukatzeko, Asier, zer da egun honetaz espero duzuena? Ba hori, poliki, ez, indarra hartzea, eta, urte batzuk barru, esatea baitu. Hasi ginen 2024an, eta daramatzagu ez dakizen bat urte, eta poliki, hori. Ezkabamendiak, ez, gero eta jarduera gehiago egiten ari dira berean, adibidez, aurten egin den la fuga lasterketarekin, eta bar, hori, ezkabamendia izatea pixka bat, erreferentzia bat Iruin herriaren dako, Berriozarren dako, eta hori espero dugu. Asier, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta onera hurbiltzeagatik, eta ea zer moduz baten den asteburu hori. Bale, mila esker zuei. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.